Futbol zelaian gara, bigarren mailako bigarren jardunaldia hemen hasiko da. Joantzen astean Zamudiok estreinekoz aspaldiko partez bigarren mailan duela 20 denboraldi izan ziren bizkaitarrak lehen aldiz galdu egin zuten Albaceten 3-0. Oso bestelako azpiegitura daukan klub baten aurrean bigarren mailatik jetxitakoa, eta gaur denboraldiko aurreneko Euskal Derbian Bilbao Athletic hartuko dute. Txoriarrikoek hemen Gazituaga futbol zelaian, Bilbao Athletic ere bigarren mailatik itzuli da bigarren mailara, bi talde gazte nor baino nor gehiago, eta Joanan, esan daiteke neurketa historikoa izango dela. Herri txiki bateko 3.000 biztanle baino ez ditu Zamudiok meritu handiko balentria lortu zuten, 3. mailan txapelun izan, eta igotze fasean, igoera fase horretan Laredo kanporatuta, hemen dira, 20 urte geroago, eta esan bezala, bi talde gazte nor baino nor gehiago, baina alde handia dago, azpiegitura aldetik behintzat. Arratsaldeon, bai, sekulako dago, ez? Gaina bizilaguna dira, kilometro gutxitara dago Lezama baita ere, eta badakiten nun ikusita, nun ikasia baita ere, ez? Nik usten dut, alde horretatik diferentzia nabarmena daola batetik bestera, baina bueno, horrek ez duena izan gero partiduan zer gertatuko denik, nik usten hemen Zamudiok egin guztuena da talde lehiakor bat, gainera komentatu jatez, aurre demoraldian jokatu zutela, eta gainera Zamudiok irabazi ziola, hori aurre demoraldia izaten da, baina bueno, neurri igual hartuta izango du, eta alde horretatik badakite zer egin behar da, eta oso talde desberdina ikusiko ditugu. Hortxe dira protagonista dagoeneko Gazituagako berdegunean, zaleak agurtzen, orain jokalarien arteko agurra, talde gazteak dira, biak ala biak. Zamudiok joantzen demoraldiko oinarriari eutsi dio, eskarmentuko jokalariak bazituen, baina oro har gazteak ekarri dituzte, eta aurten helburua mailari eustea. Ez du lan xamura izango ikusita beste taldekiko duten alde azpiegitura aldetik. Hortxe Bilbao Athletic, banan, bigarren mailan esperientzia laburra izan zuten, zailduko ziren, baina pena urte bete baino ez egitea. Bai, pena bat izan zen, gainera uste maila hon erakutsi zutela, ez? Gertatzen da, esperientzia handia eukitzen zuen igandero bere aurrean, eta esperientzia hori oso argi gelditu zen asko balio duela, ez? Talde gaztea ondo egiten ditunak, ondo jokatzen duenak, beti alai jokatzen duenak, orabidean jokatzen duenak, eta alde horretatik iruditzen zait sufritu zuela, ez? Hortxe Gorka Rueda, Zamudioko entrenatzaileak aterako duen 11koa Barandiaran atean, atzean Mikel Garmendia, Asier Iriondo, Ibai Salvador eta Eneko Iriondo Euskal Lanetan, De Egino eta Degre, aurretik Ander Garmendia, Arman, Ander Aldai eta Julen Iriarte jokalaririk aurreratuena. Kuko Ziganda, 5. denboraldia du jarraian Bilbao Athleticen, nafarrak Simon jarriko duatean, atzean Agirre Zabala, Núñez, Unai Bilbao eta López. Martin Bengoa eta Lande Lola Etxea Euskal Lanetan, haien aurretik Jurgi, Eru Nolaskoain, Gorka Guruzeta eta Asier Villalibre izango da jokalaririk aurreratuena. Partida hastear, Gazituaga futbol zelaian, Cesar Domínguez, Gaztela Leongo epaileak zuzenduko du norgehiagoka. Bataz besteko adina oso gaztea, batez ere Bilbao Athleticen, jokalari interesgarriak berriak ere ikusiko ditugu, zuri-gorrien artean, tartean lehengoan debuta eta gola egin zuen Peru Nolaskoain. Bolo-bolo dabil, jokalari hau. Bai, gazte mailatik, Baskonian jokatu gabe, zuzenean igo da bigarren taldera, lehengoan Tarsi Euskarriak min hartu, 20. minutuan zelairatu zuen Kuko Zigandak, eta gola egin zuen. Gaur, hasieratik bera da Bilbao Athleticen berritasun nagusia. Hasi da norgehiagoka, Zamudion. Aireportua ere gertu da, eta hegazkina denortza hortxe duzu Erne, aurreneko erasoaldia etxeko taldeak, aukera bikaina izan dute Gorka Ruedaren mutilek, min egiteko aukera paregabea, baina ezin bere helburua lortu. Atesainak ezagiko horrezko, areatik kanpo esote duen ipini, Baina, bueno, horre ikusi dana lehenengo jokaldi horretan
Aldaik erraztasun handiarekin aurrera egin duela, ez? Area barruan sartu eta gainera golaukera sortu du, ez? Lehenengo jokaldian erraztasun handiak eman dizkio Atletikek barnekalde hori egiteko. Ikusi behar Zamudiok zenolako joko proposamena egiten duen. Gorka Rueda entrenatzailearen hizketan lehengoan, 3. mailan golean ederki atzetik jokatuta, baina behar bada moldatu beharra daukan edo maila honetan jauzia handia da, handiegia behar bada zenbait kasutan eta horregatik, baina bardura batzuk aldatu beharko ditu Zamudio, baina euren asmoa berdin jarraitzea da eta Bilbao Atletikek badakigun nola jokatuko duen. Normalean baloiaren jabetza Atletikera izango da, nik uste alde hortatik ez daula uste gabe gondirik, ez? Eta Zamudiokin berduena berak egiten duen jokoan, normalean egiten duen jokori aurrera eraman. Alegin du gutxienez horretan, ez? Aldatzen aste balima da, benetan beran bakarri nahastuko da. Falta zuri-gorrien alde, Martin Bengoak aterako du. Hortxe, area barrura, erremate aukera argia, baina baloia ikeiegi arrotuta, hortxe aukera galdu du. Bai, Peru Nolasko Ainek, jokalari gaztea. Etxeko atezainak Ibon Barandiaranek aterako du. Sestaotik fitxatutako jokalaria. Bitxia da. Azken urtetan hemen kapitain izandako Galder Uriarte kapitaina. Sestaora joan eta handik Ibon Barandiaran ekarri du Zamudiok. Erne, Arman Imaz. Jokalari txikia, baina bizkorra. Hortxe lerro artean, ez da Mikel Garmendia baloia harrapatzera iritsi, albotik aterako dute Kuko Zigandaren mutilek. Kuko Zigandak ere 5. denboraldia du, jarraipena eman zaio, berak ere jarraitzea erabaki du, naiz eta maila galdu duten. Logikoa da bera jarraitzea, ez? Nik uste dolako talde batean entrenatzaile dagoen batek, ez da goian egon obean egon, baizik eta kluarentzako lan egiten du, klua gustora balima da bere lanarekin iruditzen zait hori garrantzitsua dela jarraitzea, eta bera jarraipen batean nahi izan dio, ez? Nik uste dut Atletiken egoteare hori bat izaten dela, eta gaztekin lan egite hondik eta gehiago, ez? Ikusi da gainera goian, jokalariak jokatzen hasi dirala, eta gainera behian egiten den lan hori ikusten dela, ez? Aurten ere Jeraik eta horri dute Bezgak eta hauek horre moraldi osoa eta jokatzen nahi dira. Lehengoan debutatu zuen, alde hortatik ere lan hori hor dago, ez? Eta iruditzen zait holako entrenatzaileak behar dirala, ez? Askotan ematen du bertan gelditze horrek atzera posoa dela, eta ez beste lan desberdin bada, eta lan hori ondo egin behar da, ez? Hemen erakutsi egin behar da, ez? Askotan maitzari behiratzen dugu bakarri, baina hemen oso garrantzitsua da gaztei erakustea. Gazteak izanagatik, zenbait jokalari gaur, Bilbao Atletiken 11koan ari diren zenbait jokalari dagoeneko badute eskarmentua 2. mailan. Aldaratzea Zamudiok, eta hortxe Jon Agirrezabalak ukitu du baloia, Sestaon aritako jokalariak Jurgi Oteo, eraso eskuinaldean barrutik Asier Villalibre ikusi du, honek atzera, Jurgi Oteo, 2. mailan jokatu zuen jokalaritako bat, irriste egin du eta atzetik jokatzen atera nahi du Gorka Rueda taldea, baina irteran utz egin, Erne, hortxe Ibai Salvadorrek baloia galdu, baina taldekidek okerra konpondu, kontrasoan ordeaztu asmatu etxeko taldeak, Agirrezabala eskuin atzelariak erdiratu, baloia doi, Ibon Barandiaranen eskuetara. Zamudi urduri hasi da, ez? Azkeneko lehenengo jokaldi ona egin du. Baina hortikan aurrera utz asko egiten ari da, oain ere pase erretan utzak egin dira, are inguru horretan arrisko asko sortzen den inguru horretan utzak asko penalizatzen dolako talde bat, eta horre argi ibili behar da. Erne erasoan Gorka Ruedaren taldea, eskuinalaretik erdiraketa dotorea, baina Arman Imaz, ez da buruz erremate egitera iritsi azkenean, aurkiketa Ander Garmendia Oiartzuarrak egin du, beste aukera bat Zamudiok. Tiraketa ona, Bai. Aproposa, errematatzeko gertatzen dena Armani, zentimetro batzu falta, ez? Txikia izateko hori gertzen du, ez? Betikan abila eta hori, kainan mine egiten duen horietakoa da, baina gero goitikan arazoak ditu eta baloia aproposa zen, aproposa. Ander Garmendia Oiartzuarrak egin du errematea, Julen Iriarte aurrelaria bezala, Eibarrek utzita, hemen ari da Zamudion, Vitorian jokatu zuen joan zen demoraldia.
Bilbao Atletikek ipiniko du baloia jokoan azkar, baloia aurrera, eta jokoz kanpo. Aurreratuta zegoen, Lander Olaetxea, zelai erdiko jokalaria. Esan dizuegu, Mikel Beskak dagoeneko talde nagusian debuta egin duela, Jurgi erdiko atzelariare hortxe da, denboraldi aurrea Valverderen aginduetara egin du, eta gero joan zen denboraldiko hainbat jokalari beste taldetara joan dira, batzuk utzita. Daturik edo kasurik aipagarriena Unai López, lehen mailan aukera izango du, Asier Garitanoren taldean Leganesen, Oskar Gil Obiedon, Gorka Santamaria aurrelaria berriz Gaizen arituko da bigarren mailan, eta beste batzuk dagoeneko ez dute loturarik Atletikekin, Jonas Ramallo adibidez, Gironan izango da urtengo demoraldian, eta minatako jokalari garrantzitsu bat ere bai, Euskarria, Iker Undabarrena, osatzen lanetan da, kontratua luzatu egin zuen, eta oroar eraldatuta dugu aurten, Zigandaren taldea. Erasoan zen Zamudio, Zurrigorrien aurrean baloia galdu, eta atzetik jokatzen aterako da, Uko Zigandaren taldea luze pase hori, baina luzegia izan da, ez da Jurgi Oteo iritsi, ateko sakea, Ibon Barandiaranek egingo du. Zamudio, 1953an sortutako kluba, esan dizuegu, 1986, 87 demoraldian, aurreneko esperientzia izan zuela bigarren B mailan, bigarren aldiz ari dira maila honetan, eta berrio diogu, hirugarren mailan txapeldun Laredo kanporatuta. Hemen dugu meritu handia, Juana. Meritu handia boka, ez. Herri txiki bada, jarraitzaileak ere askore ez, ez dute konektatu, ez dute bat egin ez, hori ematen du, eta sekulako meritu dauka bigarren B mailan egotea ez. Gainera, lehen atera eta lehenengo kanporaketan, ja, bigarren B maila honetan sailkatu zidan ez, sekulako meritu dauka hori. Armani Mazek, aterako du kornerra, kapitainak area txikidura, errematea Asier Iriondok egin du, baina ez du behar bezala zuzendu, burukada hori. Hau ere, joan zen denboraldian bertan zen, bere taldekide gehiena bezalaxe. Kornerra oso ondo ateratu zegoen, Gaina, neurri honean oso ondo. Falta eta Bilbao Atletikek berreskuratu baloi jabetza. Erasoan berriro ere Kuko Zigandaren taldea. Unai Nuñezek atzera, Unai Simoni eman dio baloia. Bilbao Atletikek attean ere aldaketa du. Joan zen demoraldian, Remiro Nafarra izan zen bertan, Levanten arituko da. Aurtengo demoraldian, Unai Simon, gasteiztarrak hartu daren lekukoa. Beste atezainak ukitu orain, Oker, Ibon Barandiaran, baina ondo babestu du baloia. Defensa lanean Ander Aldai. Zamudion, bigarren aldiz, Atletikek utzita ari den jokalaria. Ritmoakin hasi da partidua, bizi hasi da. Ikusten dut hori Atletik interesatzaioa ritmo altu baten jokatzea. Egia zen eguraldia ere, egun oso bero, egun hauetan oso bero hundi egin du. Nik uste dut hemen momentu honetan eroso egoten dela, ez? Beroa badago, baina goizean da oso bero gehiago egiten zuen, eta iruditzen zaitu horretatik aukera badaola ritmo pixka bat sartzeko, ez? Gaina urestatuta Oteo, zelaia ondo dago, nahiz eta hor ikusi utxune batzuek, eta nik usten eta horretatik ondo dagoela, eta gaina ondo dabil zelai gainean baloi hori, eta bere iruditzen zaite badagoela aukera ritmo pixka bat emateko, eta hori Atletik interesatzen zaio, Zamudio interesatzen ritmo hundi batean, altu batean jokatzea, zergatik logikoa denez, partidu aurrea joan bezala, pixka bat jetxi ingo delako zizikoki. Haize pikin bat ere badabil eta eskertzeko da. Bai, haizea badago, espero ezagun gehiagora askotea, zeratik hemen nahu ematen du leku aizetzo izango dela, eta hemen haizea jotzen dueneaz darse izango baloia behetik biltzea eta ondo erabiltzea, eta iruditzen zaite momentu honetan... Bai, egokia da kasu honetan beroari aurre egiteko. Bai.
Hortxe da, leia zelai erdian. Azkenean, baloia aurrera bidali du. Unai Nuñezek, kanpora berriz, Ibon Barandiaran. Zamudio futbol taldeko atezainak. Albotik aterako du, Jon Agirre Zabalak. Oantzen demoraldian, sextagon utzita, aritu zen jokalariak. Asier Iriondok atera eta Ander Garmendiak jokaldia luzatu aurrera. Julen Iriarteren gana zikoan baloia. Erne, Eneko Iriondoren bizkarrean jo baitu baloiak, baina Asier Iriondoren babesa zuen eta azkenean atezainarekin jokatuta, erdiko atzelariak luze atera du. Askotan jokatuko dute Julen Iriarterekin mutil puska da. Bai, normalean, nik uste dut atzetikan jokatzeko aukerarik ez dagoenean, beran dagoen inguru horretan baloia askotan ipiniko dutela, ez? Eta hor gelditzen diran baloia, hor gelditzen aldaratze hori, horren bila jongo dira zelai erdiko jokalariak. Logikoa da, ez? Aurrean daukazu talde bat baloia oso ondo enperatzen duena, jokoa ere bai, oso baloi gutxi galtzen duena, eta minin berdezu alde batetik o bestetik, ez? Eta nik uste da askasean logiko izaten dela, luzeago jokatu eta luze jokatze horretan gero aldaratze horiek hartzeko aukera hori egin bezala, ez? Horri hartzen dezunean hor jokatzeko aukera gokazu eta gutxienez hasi zelai erditikoen gora jokatzen. Oso ondo orain, jokoa aurrera Ander Aldait, Marnekaldia, aurkik eta Mikel Garmendia eskin atzelariak egin du, kanpora, baina hirugarren aldiz, arriskuarekin iritsi da, Iro Atletiken are ingurura Zamudio, hortxe. Berriro ere eskubi galetikan oso ondo sartu dira, oso ondo. Nik uste azkenean erdiraketa baino hori ordeketa bat egitean izan duela. Uste gabean harrapatzea atezaina eta kanpora atera zaio. Baloia etxeko taldeak berreskuratu du bien bitartean. Iro Atletik zen erasoan. Eta orain, jokaldi atzetik antolatzeko ardura, Gorka Ruedaren taldeak izango du. Albotik aurrera, baina aurre hartu du Martin Bengoak. Berriro ere, albotik aterako dute Txorierriko jokalariek. Luze aurrera, Julen Iriarte goitik eraman. Jon Agirre Zabalak buru zukitu du. Atzera Martin Bengoak, Erne. Unai Bilbao kapitaina. Arrisku hartu du erdiko atzelariak, baina onik atera da jokaldi horretatik. Pasea zuzena, beste aldera, Jurgi Otebarea barruan, jaurti eta hortxe partidako aurreneko gola. Ez du bitan pentsatu. Eskuinegaleko aurrelari txikiak, eta hortxe, demoraldiko okerezpanago bigarren gola, Jurgi Oteok erdietsi du. Baloia buruak inikutzen duenean, atzelariak oso urrutik gelditzen dira gero hortik eta ona da. Alde zeinagoen leku horretatikan oso askar etorri zaio baloia atezainari eta benetan saia zaukan hor. Bai, barkatu, lehengoan Martin Bengoak egin zuen Peru Nolaskoain eta Gorka Guruzutarekin batera gola Bilbao Atletiken, horren bestez, denboraldiko aurrenekoa du Jurgi Oteok. Joantzen denboraldian min hartuta izan zen hainbat astetan, bigarren mailan jokatu zuen, eta sasoi honetako aurreneko gola du. Baloia babestu nahi Unai Bilbao, Julen Iriarteren aurrean, Lander Olaitxeak atzera, zuzen jokatu orain Bilbao Atletikek, Asier Villalibre zen helburua, baina Gernikarra ez da iritsi. Zelai erditik, arrasto bertatik, etxeko taldeak aterako du. Julen Iriarte berriro ere, zelai erdian Bilbao Atletikek baloia eraman, jokoa beste aldera. Asier Iriondo, Erne ez du ondo neurtu, Agirre Zabalak baloia kendu, Asier Villalibre ondoan du. Are hartzean errekortea, pasea beste aldera eraman nahi zuen, baina Asier Iriondo jokaldia moztu, eta azkenean baloia Ibon Barandiaren eskuetara iritsi da. Hor baloia duenean urduri jartzen dira jokalariak. Arazo ondia konpondu du azkenean, baina hor ura hondietan sartu da baloia jokatzeko orduan, oso makal, presioa gainea etorri zaio. Bizi erasoan Eneko Iriondo.
Atzetik berriro ere albotik aterako du Gorka Ruedaren taldeak. Gorka Rueda aurreneko denboraldia entrenatzaile nagusi gisa hemen Zamudion, maila guztietatik igaro da, klubeko entrenatzailea dugu eta Ibon Etxebarrieta antzen denboraldian talde hau bigarren mailara igo zuen teknikoaren laguntzailea izan zen. Ibon Etxebarrieta Portugaletera joan zen eta bertan 3. mailan arituko da aurtengo denboraldian. Zerai erdia gainditu Unai Nuñezek eskuin hegaletik barrura eta falta golegilari egin diote Jurri diote hori. Erne lasa igoteko esan dio Anderaldai jokalariari, epaileak. Eta falta Martin Bengoak aterako du. Falta beste aldera atera. Erdiraketa arriskua area barruan, Unai Bilbao kapitaina. Beste erdiraketa, erremate ikusgarria egina nahi izan du Unai Bilbao kapitainak, baina ezin bere helburua lortu eta atzetik jokatzen aterako da Zamudio futbol taldea, eskuin hegaletik. Barruan Aldai Kukitu, barrutik orain Asier Iriondori, erdiko atzelariak berriz, Irun Barandiaran atezainarekin jokatu du. Zabalik dira atzelariak, baina goian estutzen ari da Bilbao Atletik eta azkenean luze jokatzera baki du Ibon Barandiaranek. Orain ez du eragozpenik izan, baloia goitik eramateko Julen Iriarte, behetik du Azkoitiarrak, eraso ezker aldean, Ander Garmendia, buruz-buruko jokaldi egin nahi zuen, Jon Agirre Zabalaren aurrean, baina eskuin atzelariak baloia kanpora bidali du, eta albotik aterako dute beste behin Gorka Ruedaren mutile, Eneko Iriondoren bitarte. Partida zaila gelditu zaie, gola hartuta gero, benetan hasieratik zaila zen, eta gola hartuta gero honek eta zailagoa, baina bereak jarraitu behar dute, eta gaina legintzen ari dira bizka bate baloia jokatuta ateratzen, eta nik uste hori ondo dagoela. Hasier Iriondok oso ondo jotzen du, oso ondo ematen dut, ipintzen du, gaina berak behar duen leku horretan baloi hori, eta horren inguruan mugitu behar da jokoa, ez? Bueno, alegintzen ari da horretan, ondo lotuta dauka pixka jokoa, zela irritzika jokalari asko ateretzen dira baloi horretarako ora presiora, eta benetan zaila da aurre egitea, baina egin beharko dira. Eta gero kontu ibili beharko dute Atletikek, batez ere eskuigal horretan nik uste dut badagoela, min egiteko moduko jokalaria badituela eta jokoa badagoela, ez? Unai Bilbaok buruz ukitu du, Peru Nolaskoainek goitik eraman, eta astindua baloiari bai Salvadorrek eman dio. Orain, Julen Iriarte jetxi, Unai Bilbaok berriro ere aurrera, Nehor haizearekin, azkenean Ibai Salvadorrek Ibon Barandiaren atezainari eman dio. Erdiko atzelariak beti jokatu, Aldai Kaskal ukitu, Mikel Garmendiak ere bai, ezin izan dute jokaldia sakondu hortik, Bilbao Atletikek bidea itxi baitio Zamudiori. Martin Bengoak aurrera, Villalibre, borroka polita du hori Ibai Salvadorrekin. Asier Villalibre joan zen denboraldian erakutsi zuen, oso jokalari bizkorra dela, etorkizun handikoa. 18 urte besterik ez ditu. Hortxe Unai Bilbao. Utxeta bat, Bilbao Atletik nagusi. Gazituagan, Jurgi Oteok egin du gola. Unai Nuñezek beste Unairekin jokatu du, Bilbaorekin. Peru Nolaskoain azaldu da hortxe da Zumaiarra. Gaur titular, estreinakoz, Bilbao Atletiken. 17 urte ditu. Martin Bengoa. Motzean jokatu du, baina hor, ez dute jokaldia behar bezala lotu Kuko Zigandaren mutilek, azkenean ezin izan du baloia Asier Villalibrek eraman,
Ibon Barandiaranen eskuetara iritsi da. Luze aterako du, Sestaoko atezainoiak. Unai Bilbao kukitu. Azkenean, Andoni Lopezek aurrera. Hortxe Gorka Guruzeta. Falta izango da etxekoen alde, beste aukera bat. Oso trebea da Ander Aldai, eskuinegaleko jokalaria, erasoko erdilaria. Zan dizuegu, Bilbao Atletikek edo Atletikek kasu honetan Zamudion utzita ari dela, bigarren denboraldia jarraian du hemen. Gazituagan. Armanimaz, kapitainak aterako du falta. Jokalari ezkerra, Bixia. Erne hemen, besteak beste, Julen Iriarterekin. Bai, hor bidean ipiniko du, ate bidean ipiniko du baloia Armanek, ez? Neurrian ipintzen bali modu oso gora espaizoi atatzen benetan arriskutsu izango da. Hor jokalari asko dago eta eoseinek ikutu dezake baloi hori eta ate bidean ipini, ez? Normalen hori ingo du, asmatu egin behar ipintzen ere, Azkenan zuzenean jodu, baloia esira, Aldaik barrura, aldaratzea, eta hortxe orain Bilbao Atletikek goian estutu nahiko du, baina ez, azkenean amore eman, lasai, patxadaz, baloia jokoan ipiniko du Barandiaran atezainak. Gaina dena entzuten dugu, atezaina zesaten duen, jokalariak bedelekoan ipintzen, beti pixkat atzerago, beste beti pixkat aurrera hori oso garrantzitsua da. Beti atzetikan aurrera egin behar da, atezainak zelai osoa ikusten du, da ikusten du noden utzuneak, eta hori oso garrantzitsua da. Askotan ematen dugu atezainari eskuakin, da gelditu bakarrik egin behar duela, eta oso garrantzitsua da taldearentzako antolaketa hori, ez. Erasoan Zamudio. Ezin baloia Ikerdeginok eraman, eta Erne, eta falta erasoan. Zamudio hori, Julen Iriarte atezainari adierazi dio, haserre daude berekin Bilbao Atletikeko jokalariak, Unai Bilbao kapitaina hurbildu zaio, aurrelari Azkoitiarrari, eta ikustagun. Estu hartu du epaileak, Julen Iriarte, lasai hiltzeko esan dio. Hortxe indartsu sartu da. Unai Nuñezen aurrean, abantaila Unai Simon atezainak zuen, eta horregatik Bilbao Atletikeko jokalariak haserre Julen Iriarterekin. Urtitu da Azkoitiarra, eta jokoak aurrera jarraituko du. Unai Simonek baloia jokoan ipini. Kafaien neurtu behar dira, gaina oso urrutit diztorren eta... Erne Andoni Lopez, ezkeratzelariak erdiratu, aldaratzea, hasi egin ondo, erasoan ateratzeko aukera Ander Garmendiak du. Baina aurre hartu dio Agirre Zabala eskuin atzelaria. Haten du poliki Zamudiok ere neurria hartu diola, gutxienez partiduari hartu dio. Ez dakite Atletik berari hartu dio, baina partiduari bai eskala saitu da baita ere. Igual gola berak ere, naiz eta aurkakoa izan, igual lasaitasun puntu bat eman dio, eta hortikan aurrea hobeto kokatuta, hobeto jokatzen hasi da, aukerari sortu gabe, baina bueno, gutxienez Atletik ez dio mina hundirik egiten, ez? Atletik alegintzen ari da, baloia atzetik jokatuta atera, zelai erdean baloia mobitu, eta bueno, bizkate movimentu horien sai egon, pasion basartzeko, ez? Eta ematen Zamudio hori, neurri hori hartu diola. Unai Bilbao, atzetik jokatzen atera nahi du Juko Zigandaren taldeak. Ezker aldean, Andoni Lopez, atzera ez du baloia galdu nahi talde zuri-gorriak. Atezainak du orain, Unai Simon Gasteiztarrak. Beste aldean, Unai Nuñez. Hori ikusten da, arazo dauzkan zelai hori ondo pasatzeko, ez? Gero Atletiko jokalari askorekin dago goian, da benetan saia baloi on bat ipintzea hor, Ondo, bakoitza bere lekuan egonda nahikoa du, tapatzen ditu zirrikitu guztiak, ez? Eta bestela olako baloia sartu gara, eta begira, oso baloi saia da hori hartzeko. Bai, Bilbao Atletiken okerra ondo behartu du Zamudiok, zelaian lekua ondo hartuta, Gorka Rodaren jokalariak. Agirre Zabalak albotik atera du. Jurgi Oteo.
Edu Nolaskoa nekatzera Martin Bengoa. Beste aldean da Andoni López. Ezin, ezker galetik sakondu talde zuri-gorriak. Nahi Bilbao. Atezaina de entzuten dugu atzetik, nola jokalari bakoitzak egin du batzuk emanez. Begira. Berriro ere luze, lekua ondo hartu eta Zamudio. Zailtasunak ditu orain, pase bideak aurkitzen Kuko Zigandaren taldeak. Ibon Barandiaranek baloia astindu, zelai erditik aurrera, Unai Bilbao, Asier Iriondoren gana iritsi da, eta berriro ere etxeko atezaina. Hobeto bain, berarekin jokatu, zentralarekin jokatzeko aukera. Unai Bilbao. Gorka Guruzetak baloia bularrez jetxi du, baina azkenean Zamudiok eraman, pase aurrera Mikel Garmendiak. Hortxe, Ander Aldai azaldu da. Eta falta. Zuri-gorrien alde azkar ipini dute jokoan, Zigandaren mutilek. Beste aldean Jurgi Oteo da. Agirre Zabalaren laguntza du kanpotik. Berak du baloia. Erdiraketa eta gutxigatik ez da Bilbao Atletiken bigarren gola iritsi, ez zinerrematea egin. Asier Villalibrek, baina hortxe ikusi dugu espazioekin. Ze baliabide dituen Bilbao Atletikek. Azkenean ritmoa ipintzen dionean, da bizitasuna ipintzen dian bere jokoari, mina asko egiteko aukera dute, hemen erdiraketa ona da. Villalibre ez da iristen, gero soberandu, bijoa ateri gabe gelditu da errematatze egiteko, baina falta bat pitatu azkar atera, lekuz kanpo harrapatzen ditu jokalari asko Zamudiokoak, eta orduan erraztasun gehiagoak mine egiten da, ez. Atletik hori bilatu behar du, bizitasun puntu hori ipini behar dio, intensia puntu hori ipini behar dio partiduari, ez. Eta hor bere aldera erreserba joango da. Makaltze balima da, pixka bat ritmo makalean jokatze balima du, iruditzen orduan hobeto helduko diola joko horri Zamudiok, eta bera ere lasaiago sentituko dela Zamudio, ez? Eta gero goian badauka Armanekin eta Aldaikin eta horre min egiteko aukera badago. Etxeko taldea lanean. Atzean orain, Asier Iriondo. Herriko atzelariak ez du ondo kontrolatu, baloiak ies egin dio, baina okerra konpondu eta azkenean jokaldia Degrek hasi du zelai erditik. Baloia aurretik atzera, berriro ere jokaldia landu beharko dute Gorka Ruedaren mutilek. Arrastotik aterako du Zamudiok. Aurki beteko da, ordu erdi hemen Gazituagan, huts eta bat, Bilbao Atletik nagusi, Jurgi Oteok egin du gola. Baloia berreskuratu dute zuri-gorriek, bai, azkenean falta adirazi du, zuri-gorrien alde, Martin Bengoa lurrera bota. Ez dakit zergatik itxaron duen falta pitatzeko, bazekien zenek hartzen zuen baloia. Ziztu bizian zikoan. Ez du pitatu, horrez du pitatu, jarraitu egiten bida. Jarraitzen du, eta gero bakarri joanean, txisto agotzen du. Ander Aldai jokalari aurrera, baina Martin Bengoari egindako falta adirazi du epaileak. Unai Bilbao aterako du. Villalibrek buruz ukitu. Ander Garmendia, bularrez kontrola ondo. Ander Aldaik, baina azkenean ezin baloia eraman. Pasea luzegia izan da. Ez da Jurgi Oteo iritsi. Ander Aldai, lehen zati hona egiten ari da, Bai. Jokalari polita da. Bera sartzen denen jokoan Zamudio nabaritzen du, arriskoa sortzeko aukera badagoela, iruditzen eta alde horretatik berak neurri hori ondo hartzen duela, eta Lezaman aritutako lau jokalari gaur, Zamudioko hasierako 11koan, Mikel Garmendia eskuin atzelaria, Eneko Iriondo ezkerrean ari den jokalaria, Iker de Egino Euskarrietako bat eta abestian aipatutako Ander Aldai. Hortxe markagailua, 30. minutuan. Ander Bilbao. Kapitainak zuzen jokatu du, eta jokoz kanpo. Marazainak banderatxo altxa. Baloia ate barrura bidali du Gorka Guruzetak, baina baliorik gabe geratu da. Barandiaranen luze jodu. Martin Bengoak ukitu. Ander Aldaik eraman. Mikel Garmendiaren laguntza du kanpotik.
eskuin hegaletik ondo ari da Zamudio. Mikel Garmendia eta Ander Garmendiarekin, hortxe markatu Ander Aldairekin. Eskuin hegal eragingarria izaten ari da. Erasoko joko gileena handik joa. Hortik sortzen ari dira, arriskuri gehien, Gorka Ruedaren mutilak. Atzetik iritsi eta baloia ukitu Julen Iriarte, baina ezin taldekidea aurkitu bidean. Eskuin hegaletik, barrura Jon Agirre Zabalak jodu. Bilbao Atletikeko eskuin atzelaria, bila libre, Gorka Guruzeta, Donostiarrak keinu egin jaurti, eta langa gainetik kanpora, jokaldi arriskutsua Bilbao Atletikek. Gorka Guruzetak beti jokaldi berdina nahi egitea ez, beti barrura sartu, eskui on hori aprobetxatu jaurtiketak egiteko, beroketaren ikusi dugu hori ondo landuta daukala, eta baloiarekin bat zetek jokalari dena da ez, Guruzetaren semea, jokalari horiaren semea. Bikain orain, jokoa beste aldera eraman du Donostiarrak, Aitarekin jokatu zenuen, Javier Guruzetarekin, semea Lezaman ari da, Antigogotik Peru Nolasko hain bezala Atletikera, eta iaz partia batzu jokatu zituen bigarren mailan, Guruzetak. Eskarmentu hartzen apurka. Aita bestelako jokalaria zen. Da, ez dago esterik ikusirik Aitarekin. Jokalari indartsua, sendoa. Bai, estera batekoa. Semea finagoa da. Hori beti pasatzen da ez, arek ez zauzkan honen ditun gehitaztunak eta honek ez zauzkan arek ez zauzkan egoteko lekunak hartzeko ohitura hori. Oso ez berdina. Zela erdian da lehia, orain ezker galean, kontrol bikaina Ander Garmendia, Oiartzuarra aurrera doa. Jon Agirre Zabalaren oztopoa, ondo utzi dio eskuin atzelariak. Eta albotik eneko Iriondok aterako du. Egaletan jokalari politak ditu Zamudiok. Bizkorrak, teknikoki ere onak. Tarte luzea egingo du ezker atzelariak eneko Iriondok. Hortxeare barruan, Iriarte, baina behartuta ukitu du baloia bigarren aleginean, hortxe galdu da aukera Azkoitiarra. Ateko sakea Unai Simonek egingo du. Lehen jardunaldian, esan dizuegu, Bilbao Atletikek Sokueliamos hartu zuela mendean. Basauri jokatzen ari da etxeko partidak, Lezama lanetan, Berritze lanetan baitago. Eta ligako aurreneko partidak Basaurin jokatuko ditu etxeko partidak Bilbao Atletikek. Zamudio berriz, Albaceten Carlos Belmonten hasi zuen denboraldia. Bigarren mailatik jetxi berri den beste taldearen aurka. Emaitza bere izan zen, baina han euskal taldea galtzaile. 3-0. Iriartek ukitu du, Arman Imaz. Lander Olaitxeak ukitu eta baloia atzera Iker Deginok. Abantaila, Barandiaren atezainak, baina bila librek ez dutu du. Eta baloia kanpora bidali etxeko atezainak. Osotxo bat atzerago, ia ere barruan sartzen da. Egia da neurtu behar dela aurrelarien abiadura eta askotan zalantza horretan nahiago zu baloia jotzea. Alboko sakea Bilbao Atletiken alde. Bila libreren kontrola ez da hona izan. Ateko sakea Zamudiok egingo du. Zamudioren demoraldi hasiera ikaragarria. Albacete Bilbao Atletik aurreneko bilarrunarietan, hirugarrenean berriz Lasesarren jokatuko du Gorka Ruedaren taldeak, eta gero aste barruan Barakaldoren aurka ere kopan. Jokoz kanpo, bila libre. Entrenatzaileak esan digu, aste honetan, ona dela horrela astea. Horrelako talden aurka hasieran jokatzea berba da
ez dakit hobeto den, baina behintzat oraindik osatze lan horietan murgituta daudela, behar bada ustekaben harrapatzea xamurragoa ote denala, baina behintzat hasieratik langa altu xamar ukitzeko lehiatzen hasteko egokia dela horrelako taldeen, baina maila honetan talde guztiak dira indartsuak, hori ere azpimarratu du. Azkenean iruditzen zait, batekin hasi besteakin ezen dana pasatu behar dituzula, ez? Normalean, talde handiak eta beti izaten da nahiago lehenago hartzea, ez? Nahiago lehenago hartzea batez ere, hondikan dana egin dago gabe daukelako, nik uste pizkat lasaiago hartzen dute, beraiek urrutiago begiratzen dute, eta zuk gertuago begiratu behar duzu, eguneroko lan horri da lehenengo puntu horiek, izate puntu horiek, hasierako puntu horiek ematen dizuten lasaitasun puntu hori, nik uste netor lortu behar izaten dela. Baina Atletik daukazu, eta Atletik prestatzen da lehen, jokalari gazteak eta gaina asko ez ditu behar izaten ondo egoteko, zergatik lan egin da izaten dute lehendik, eta alde horretatik barrezagoa, barakaldo bat hartzea, askotan horiek lasaiago hasten dira, eta astunago goten dira, eta horiek asko logikoa dira, ez? Falta aterako du etxeko taldeak, Armani Maz kapitaina, eta ondoan Eneko Iriondo. Armanek aterako du, ondo ukitu du berriro ere baloia, kanpora, Asier Villalibre aurrelariak. Baloia hona zen, Bai. Oso jende gutxi iramandu gora, Hiru jokalari bakarri zauden hor erremata egiteko. Albotik orain Mikel Garmendiak aterako du, jokalari bilbotarra. Lezaman ibilitakoa. Are hartzi inguruan, Ander Aldai, jokalari trebea. Beste aldera, hortxe Ander Garmendia azaldu da. Ezin goitik, Neko Iriondok eraman baloia. Defensa lanean ondo Degre. Beldurra nagusi, Ander Aldaik berriro ukitu du. Baita Jon Agire Zabalak ere. Zehaztasun falta orain. Ez du inor baloia garbi ateratzen. Azkenean abantaila Unai Núñez herriko atzelariak du. Hortxe zen lehian Julen Iriarterekin. Eta baloia zuri horiek berreskuratuko dute. Kostatzen ari zei Atletiki batez ere nagusitasun eukitzea, ez? Baloia hartu, lasai, jokatu. Jokoa egitea batez ere. Batez ere hori. Joko hori lotzea, joko hori berakustea, baloia Atletik ibiliko zea minutu askotan, eta nik ez horratzean, baizik eta gorago, pixka mobitu, batera, bestera, oso gutxi egiten du. Beti dago zai, bat aurrera atorriko den, haren bizkarra bilatzeko pase luze batekin motxean jokatu baino gehiago, ez? Oain bezala. Pixka bat etortzen dira bila, eta horre errezagoa da, joko hori gelditzea errezagoa izaten da, ez? Armani Maz, ondo. Bikain Ander Aldai, atzetik Mikel Garmendiaren laguntza du. Ander Aldai berriro ere, Garmendiarekin. Baina hor ja, Atleti ipintzen denean. Atletikek bidea itxi du, eta berriro atzetik jokoa hasi behar du. Gorka Ruedaren taldea jokoaren norabidea aldatu Asier Iriondok, baina Mikel Garmendiaren erdiraketa ez da ona izan. Esperago ezpenik izan Unai Simonek baloia bereskuratzeko. Azkar atera du, Gorka Guruzeta, Villalibre beste aldean Jurgi Oteo, aspaldi ez dugu Eskuinegaleko jokalariaren berri. Pase ustela orain, Lander Olaitxeak, aukera galdu du Bilbao Atletikek. Ondo hasitako jokaldia, atezainak oso ondo atera dugu, Zetaren kontrola ere bai, baina oso ukaera kaskarra eman diotena, ez? Kontrasoan jokatzen izan dute, eta alde horretatik harrapatu dituzte, baina ez dute ondo jokatu. Luze, Ibon Barandiaranek. Guruzetak ukitu du. Julen Iriarterekin lehian. Eta azkenean baloia Azkoitiarrak ukitu duelakoan. Bilbao Atletik entzat izango da. Albotik atera. Asier Iriondok bitan pentsatu gabe baloia. Kanpora bidali. Metro batzuk aurrera Kuko Zigandaren taldeak eta berriro ere albotik aterako dute zuri gorriek. Erasoan da Bilbao Atletik.
Andoni López ezker atzelaria, orain ez du asmatu. Joko alantzeko arazoak eragozpenak ditu Zigandaren taldeak. Iriartek aurrera. Bilbao Athletic erasoan, Erne. Ezkerretik, barrura. Iruzeta zen, Lander Olaitxeak baloia pasatzen utzi, erdiraketa ezkerretik. Andoni Lópezek egin du, baina hor elkar ez dute ondo ulertu. Zamudioko jokalariek Asier Iriondok eta Ibon Barandieran atezainak, baina azkenean onik atera da etxeko taldea. Zamudio. Zelai erdian du baloia Gorka Ruedaren taldea. Eta ja txisto jo arte jarraitu behar da, ez? Rauboko sake baten sai gelditu da. Jone Iriarte, pentsatuz kanpoan zegoela, Marrazainak ez du altxatu, jarraitu egin dute eta begira. Baloi oso arriskutsuak gelditu da. Asier Iriondok du baloia Zelai erdian. Ezkerrean, Eneko Iriondoren laguntza, aurretik, Ander Garmendia. Oiartzuarrak aurrera jo beharko du, Zelai erditik barrura, pase arriskutsua egin du, baina azkenean ez du etekinik atera Bilbao Athleticek. Asier Villalibrek eraman nahi zuen baloia, Perun Olaskoain atzean zuela, baina Zamudioko jokalariek jarraituko dute baloiarekin. Luze atera, berehala galdu, Martin Bengoa kukitu, Lander Olaitxea, pase aurrera, Villalibre metroalik aurretik, baina aurreratuta. Jokoz kanpo, jokaldia bariori gabe utzi du epaileak. Lehen zatiaren ondarrean gazitua gazu zelaian, huts eta bat, Bilbao Athletic irabazten ari zaio Zamudiori, Jurgi Oteok egin du gola. Golpe hona dauka, lateratze maloia. Indarzu, baina ez du taldekiderik aurkitu bidean Asier Iriondok. Albotik Andoni Lópezek aterako du, Azkar, Guzeta, Ander Aldai biziago, oso trebea da jokalari hau, ezkerrez egin du jaurtiketa. Jokaldi hasiera ona, bukaera ez da ainona izan, baina esango nuke Zamudio taldean jokalarik azpimarragarri nahi izan dela maika zenbaki hau lehen zatia. Zalantzarik gabe, hemen movimenta auki du, Garmendiaren barrura, hor ikusi du bere aurretik pasatzen, hor pasea egitea zen idea txarra, ez? Beatik azken atzelaria berarekin zijoazten eta bere bizkarrean pase bat ipintzea, baina bueno, ja jokaldia buruan zaukan. Jokaldi horrek jaurtiketa batekin bukatu behar zuen da jaurtiketa atzaile bate ondo atera. Baina jokaldia bai, jokaldi hona egin du. Jurgi Oteok bien bitartean buruz ukitu du. Azkenean baloia doi-doi Ibon Baraniaranen eskuetara. Zamudioko atezainak luze jodu. Unai Bilbao eta Julen Iriarte nor baino nor gehiago, berriro ere baloia Ander Aldairen hanketara. Iker Degino saia da hor. Armanekin jokatu nahi zuen, azkenean lekutatik egin du alegina Aldaik, baina alegin antzua izan da. Benetan jokaldia egitea oso zaila zen, jende asko zegoelako. Aldaik hartu denean baloia arresagoa zen Garmendiaren batea eskubitikan erdiraketa bat egiteko, baina bueno, nik nekatutari gola harrapatuko zuen, da gainetik endu du eta kanpoara jonda, ez? Ja lehenengo zatia bukatzen ari zeigu eta, bueno, emaitzak erakusten dugu batez ere diferentzia jokoan badago eta markagailuan, bueno, ate aurrean batek eta besteak ze aukera izan dituzten, ez? Atletik gehiago izan du eta bat aprobetxatu du partida irabazten egoteko. Zatiko azken jokaldia izango da, Olaitxeak pasea barrura, iskin egin dio atezainari barkatu Asier Villalibrek, eta lehen zati amaitzeko haze era. Egundoko abagunea izan dute Zurigorriek, baina jaurtiketa ez du behar bezala bideratu Villalibrek. Nik usten dut aterik gabe gelditu dela, ez? Marraino iritsi da eta nahiago izan du baloia atzean ipini beste batek barrura botatzeko. Kornerra Jurgi katera. Hortxe, Unai Nuñezek ukitu du. Hasieran eta gero ezin bigarren aleginean. Uko Zigandaren taldeak baloia ate barrura bidali. Hortxe,
arestian aipatako jokaldia Lander Olaitxeak pasea barrura, Asier Villalibere kiskin egin dio Barandiaran atezainari, baina ezin Bilbao Atletiken bigarren gola lortu, hortxe markagailua Gazituagan, amaitu da lehen zatia, huts eta bat. Galtzen ari da Zamudio, etxeko taldea, gola Jurgik egin du. Gu bigarren zatian itzuliko gara, Gazituaga futbol zelaitik. Andoitz Galdos gaur ordezko aukian, bera da talde honetako kapitain nagusia, kapitain zentzuduna Joanan, entzun dugunagatik. Deigarria, herriarekin taldeak duen lotura, aipatu du pena dela, ez jende gehiago etortzea honea, Gazituagara. Bai, azkenean hori lotura hori izpalin badaukazu oso zaila da, gero hori dena mantentzea, ez? Zeratik azkenean persona gutxi batzuen gatikan dago taldea horrela dagoen lekuan eta bigarren B mailan, ez? Espalin bada lotura hori asko galtzen duzu, oso zaila da, gero horiek jarraipen baten batea, horien atzetik espalin bada beste bat horiek gainaren nekatu egiten da, zergatik hemen. Hirugarren mailan, aurrea botatzen duzu, zergatik ez da asko aldatzen, baina bigarren B mailan ja mugitu behar duzu, estatu mailan ibili behar duzu, iruditzen zait horretik asko aldatzen dela, ez? Eta egituran ere, antolaketa bakarrik, bera antolaketa bakarrik, jokalari baino gehiago ez jende asko behar duzu, ez? Laguntza asko behar duzulako klua aurrera emateko, eta gaina ez aurrera ematea, baizik eta gauzak ondo egitea. Partidu honetarako ere jende asko egiten du lana, eta nik uste dut alde horretatik gertu espalin bazaude herritik, benetan lan hori zaila da, ez? Bi hiruren artean ematea benetan zaila da. Zamudiok 3 agintari ditu, Fidel presidentea buru dela, 3. mailako txapeldun, joan zen denboraldian, eta aipatu dugu. Euskal Herriko 14 talde, 2 multzotan banatuta, bigarren multzo honetan 10 dira, eta Nafarrek ere hasiera polita izan zuten, lehen jardunaldian, 2 irabazi, Izarrak ez zuen nolanahiko garaipena lortu, Ponferradina Etxiberria den taldearen aurrean 2 eta huts, Osasuna Promesasek ere bere partida irabazi zuen, aurten igo dire Nafarrak, Iruñeko taldea kasu honetan, Somozasen Zelaian huts eta 2 gailendu zen Osasuna Promesas, Tudelanok berdinketa polita Leonen, Kultura Leonesaren Zelaian, hau beti ere klasiko bada, eta bigarren emailara iritsi berria den beste talde bat, Mutil bera, etxean Zelta beren aurka, bana, beraz hasiera ona Nafarrek, eta bigarren multzonetan denetarik izan genuen. Barakaldo kondo hasi zuen, denboraldia 3 eta huts, Toledo mendean hartuta, hortxe 3etan ikusi dugu, lehen aldaketa. Egingo du Gorka Ruedak, Zamudioko entrenatzaileak, Aizkal Larrazabal aterako du. 15 zenbakiarekin, erasoko jokalaria. Ander Garmendiak. Bai, Ander Garmendia. Ezkere galean erasoan aritu den jokalariaren ordez. Eta esan behar, oraintxe bertan irten den Gaizka Larrazabal, Aitor Larrazabalen semea dela. Atletiken jokalari izandako Aitor Larrazabalen semea, egun Amorebietako entrenatzailea. Hazi da, dagoeneko bigarren zatia Gazituaga futbol zelaian, Bilbao Atletikek ipini du baloia jokoan, Uko Zigandaren taldea, huts eta bat irabazten ari da hemen Zamudion. Luze, jokaldia Mikel Garmendiak moztu du, eta zelari erdian baloia Armani Mazek du. Zamudioko kapitaina gaur. Ander Aldai, eskuin aldean, atzetik etorri eta Mikel Garmendiaren laguntza du, erdiratzen aregindu da eskuin atzelaria, baina bidea itxi dio Martin Bengoak, eta albotik aterako du arrastotik Gorka Ruedaren taldea. Jokaldia ondo eginda zegoen, Aldai berriro ere ondo ematen di baloia erdiraketa faltatzen zaio. Jokaldia hobeto bukatzeko erdiraketa. Erdiraketa eskasa esan. Baloia area barrura, Iriarte ukitu, Arman, jaurtiketa, ona zen, Ander Aldaik egindakoa.
dakit, baloia Unai Bilbaoko eskuarekin ukitu duela eskatzen ari zaio Marrazainari Ander Aldai. Eskotan handia eta txikia izaten da, ez? Handi batek buruz ikusten du, baino hor ikusten da Armanek nola hartzen duen baloia, ze ondo ipintzen duen aurpegiz, jaurtiketari nik usten dut, azkenean eskuan balima ere korputza dauka, ez? Hor zartuta eta benetan saia da horre penaltia pitatzea. Indartzu hasi da. Bai, gogotsu, sutsu, Txorierriko taldea bigarren zati hasiera honetan. Erasoan jarraituko du Gorka Ruedaren taldea. Hortxe, aurki ondoan Zutik da etxeko entrenatzailea. Aurreneko esperientzia du aurten, bigarren B mailan. Falta eta txartela. Atletik jokalari. Hortxe Jurgi Oteo golegileak ikusi du. Falta egin eta gero txartel horia. Falta ateratzeko prest. Arman Imaz. Hogeita 8 urte. Bilbon jaioa. Hainbat taldetan ibili da. Bertan hasi ondoren, Zamudio. Amoreietan eta Barakaldon besteak beste. Hortxe jokalari txikia. Raia egin behar, beste egin behar, ez dakiz egin behar, zenba denbora pasatu den. Aukietako giroa entzuten ari zarete? Hortxe falta. Armanek atera ezkerrez. Falta. Bai, erremate alegina hasi ondok egin du. Kaldia jarraitzen utzi epaileak. Zelai erdian, Mikel Garmendiak atzera. Ibon Barandiaran, atezainak luze. Baina abantaila osoa. Bilbao Atletiken atzealdeak du. Atezain batetik bestera baloia. Unai Simonek, motzean. Unai Bilbaori eman dio. Beste aldean da, Unai Núñez. Zabalean berriz, Jon Agirre Zabala. Arman kapitaina. Jokalari dinamikoa, falta egin diote Zelai erdian. Baten du beste... Bixi atera da bigarren zatian Zamudio. Bai, beste... Sinistuta. Ematen du sinisten duela, ez? Posible dela berriketa hori etortzea eta bar, ez? Eta baina... jokatu dira minutu hauek Atletiken Zelai erdi horretan izan dira eta horrek eman behar dio esperantza puntu bat, ez? Horrez dira ondo ulertu, nik uste Aldaik horre pixka bat gutxienez jokalari bateko berako beste batekin behar duena, bere Julen Iriarteren bizkarra hartu, ez? Zuke olako jokalari badaukazunean konfiantzia auki behar duzu berak ditu duela baloia, ez da bere bizkarra beti saituta behar du. Alderantziz egin du movimendua eta eskenean zer ezin. Hobeto hasi du bigarren zatia Zamudiok. Unai Simonek luze atera du, Zelai erditik aurrera. Larrazabalek baloia ukitu. Lander Olaetxeak motzean, hortxe Bilbao Atletikek baloia galdu, pase zehatza, arriskutsua zen, Ander Aldaik egindakoa. Larrazabal indartsu atzetik. Hasi Iriondo. Olaetxea, Jurgi Oteo kukitu, baina Eneko Iriondok eraman du baloia Zamudiorentzat. Pase dotorea bikaina egin du Armanek. Eta jaurtik eta arriskutsua, geldik eta bikaina. Atzetik, aiztoa bezala sartu Eneko Iriondo ezker atzelaria, baina pasea bikaina izan da, hortxe. Arman Imazek egindako. Jaurtik eta egon, nik uste nuen ondikaren beste kontroltxo bate aurrera egingo zuela hobeto ipintzeko, baina ez jaurtik eta ona da. Baina atasaina bere lan ondo bete du. Berdintzeko gola gertu izan du Txorierriko taldeak orain. Errematea doi kanpora atera da, baina sufritzen ari da. Bigarren zatiaren hastapenean Bilbao Athletic. Ekin eta ekin ari da.
Txorierriko taldea. Eta gola ate joka hemen, Gazituagan. Beste kornerra izango da, etxekoen alde. Arman Imazek aterako du. Zein ondo, jotzen duen baloia jokalari honek, berriro ere pasea oso neurtua, baina Degrek ez du baliatu. Zaien egin du, kanpora bota. Haze aukera. Metro batera zegoen, metro batera. Ate zuloan. Ba, bai, eta begira, metro batera, bertan. Baloia gehiegi arrotu du De Gregorio jokalariak. Ondo, erdirak eta oso ona da. Baina neurrian lana ondo prestatuta dago eta ondo eginda gainera, horre ateratzen duena oso garrantzitsua izaten da. Eta hor garbi ikusi da, ez? Miguel De Gregorio Etxoztarra. Berak izan du Zamudiaren azken aukera. Ibai Salvadorrek aurrera buruz, Bilbao Atletikek baloia berreskuratu du zelai erdian. Orain atzean Martin Bengoa falta eta Erne Julen Iriarte lehen zatian txartela barkatu dio epaileak eta hortxe zelai erdian min hartuta Martin Bengoa, Bilbao Atletikeko erdilaria. Hortxe ikamika izan du Julen Iriartek Unai Bilbao kapitainarekin eta kontu eske orain Bengoa falta atera dute Zigandaren mutile. Unai Bilbao zuzen jokatu du erdiko atzelariak, oso seguru Mikel Garmendia, Martin Bengoa, ezkerrean Andoni López, baina bidea itxi dio Ander Aldaik. Lehen zatiko mailari eusten ari zaio Zamudioko 11 zenbakia. Albotik Andoni Lópezek aterako du. Area barruan da baloia. Buruz eta kukitu du eta abantaila osoa eroso baloia Ibon Baraniaganek berreskuratu du. Sestao katezain oiak azkar atera, zelai erditik aurrera jokaldia landu nahi du Gorka Ruedaren taldeak. Ondo. Degre zuzen, beste aldera orain, hor bidea libre. Arman Imazek, Mikel Garmendiaren laguntza eta berriro ere. Ondo erdiratu du kapitainak, ez du orain Unai Simon, baloiak ies egin dio. Oso jokalari zorrotza. Arman Imaz. Orain Peru Nolaskoainek aurrera jo nahi zuen, baina baloia galdu du jokalari Zumaiarrak. Nagusi etxeko taldea. Osak ondo egiten, iruditzen zaite hori dala pixka berak egin behar duen jokoa, ez? Horretan hasi da lehenengo zati honetan, lehenengo zatia, baina gero hor Atletiken nagusiago izan da eta horre pixka gelditu zai bere jokoa, baina garbi dagoena da badaukala, ez? Armanek baloia hartzen duenean, azkeneko jokaldi horretan berdina, ez? Ikusi dugu hor beste aukera bazuen, ez? Bere Garmendia bezkarretek etorri zaio, beste jokaldi bat egiteko, baina alatakusi zer erdirak eta hon bat atera dugu. Erne Degrek baloia zelai erdian galdu, Jurri Oteok erdiratu, Mikel Garmendiak alderatzea. Narrazabalek baloi hona da, gogor astindu du, baloia baina Arman ez da garaiz iritsi. Barruan sartzeko atzelariak oso aurreratuta egoten dira. Arman Imazek talde aurrera eraman nahi du, goian estutu nahi du Bilbao Athletic Zamudiok. Nolaskoain. Agirre Zabalak ez du baloia ondo atera, Ander Aldaik eraman du Zamudiorentzat. Honeko hiri ondo kukitu, Ander Aldaik berriro ere, eragateko protagonista gaur, ezker galean ari den jokalaria. Beste korner bat izango da etxekoen alde, arriskua sortzen ari da ondo iristen Gorka Ruedaren taldea, eta esan dizuegu itxura gola ate joka dela hemen Gazituagan. Armanek aterako du kornerra, irikia orain, errematarekin Larrazabalek, aldaratzea Gorka Guruzetak, baloia
loratu aurrera Mikel Garmendiak, baina orain ez du taldekiderik aurkitu bidean. Lekua hartuko du Zamudiok, erasoa hasteko erantzukizuna Bilbao Athleticek izango du. Ez da gustura izango, ziganda, bigarren zati honetan. Ez, nik usten dut gainera Zamudio bere jokoan sartu gula pixka bat, ez di usten Athletic baloia jokatu ateratzen atzetik, ez dauka baloia betza luze horiek ez dauzka momentu honetan lehen zaten izan dituenak, eta Zamudio gustorago sentitzen da, ez? Indartzu goiti atosten baloietan nagusitzen balima da, aldaratzeak hartu, eta hortikan aurrea egaletan ipini baloiak, eta min egiten hasi dira, ez? Eta hori dala, Zamudio egin behar duen jokoa, eta Athletic ez dago eroso. Baita ere gertatu litekena da, atxeen aldean sartu direnean utzita bat irabazten, ikusten dut errestasun handiarekin jundirala, aukera gutxi sortu dituzte Zamudioko jokalariek, eta alde hortatik konfiantza gehiekin bezala ikusi dugu bigarrengo zatiaren hasiera hau, ez? Eta iruditzen zait gero horri buelta ematea. Ez orain, irteran Bilbao Athletic, baloia ies egin dio Jon Agirrezabalari. Zelai erditik aurrera albotik aterako du Zamudiok. Nahaztuta da Athletic, nahaztuta. Hortxe da Ineko Iriondo, baloia aurrera. Falta. Iriondori bultzakada eman dio Unai Nuñezek eta horixe adierazi du epaileak. Baloiarekin Gorka Ruedaren taldeak jarraituko du Zamudiok. Bilbao Athletic bigarren zati honetan ez dugu Ibon Barandiaranen aria inguruan ikusi. Aldaketare prestatzen ari da. Arrisku jokaldi guztiak bigarren zati honetan Zamudiok sortu ditu, hemen Gazituagan. Hori bezala falta ateratzeko prest Arman Imaz. Ederki jo du baloia, agaratzea eta jaurtiketa ez du behar bezala egin Ander Aldaik. Baina horre ez da erreza izaten, ez, askotan gelditu eta jokatu eta horre baloia torrenean baspadere arriskurik ez hartu behar, ez? Iruditzen zaite kontu hondiakin hartu behar dela, zaratik kontraerasoak benetan arriskutsua izaten direlako, lekuz kanpo jokalari asko gelditzen direlako, eta lehen bukatu behar da. Jardunaldiko aurreneko partida jokoan dugu hemen, Zamudion. Barakaldok 6etan jokatuko du gaur Sokuellamosen. Gernikak etxean Urbietan 6etan Navalkarnero izango du aurkari. Leioak 7etan etxean San Sebastián de los Reyes. Sestao Toledon arituko da 6etan. Partida handia gaur Irunen, Estadion Galen, Erne, aukera etxeko taldeak Langazabalek erdirak eta eskuinetik ezkerrera, baloia Eneko Iriondorengana iritsi da, honek erdiratu, erdiraketa ona, baloia Unai Simoren eskuetara. Zinean, zine atera ondo baloia. Athleticek gainera arazo handia ditu. Soskaz, Jardunaldiko gaurko azken partida, Estadion Galen, Real Unión Castilla nor baino nor gehiago. Beste 4 partida bihar, eta ipagarriena, behar bada Sanse eta Albazeten artekoa Zubietan, arratsaldeko 6etan. Txartela orain, Degrek ikusi du, 8 zenbakiak De Gregoriok. Eta aldaketa egiteko prest. Sortzia. Lehenguan min hartu zuen Tarsi aterako da, Tarsizio Aguado. Nafarra jaiotzez Zaragozaren aztegian ibili zen, kontratua amaitu eta aurten fitxatu Athleticek, Euskal Lanetan arituko da eta hortxe aldaketa Peru Nolasko hainen ordez partia polita egin zuen joan igandean, etxean Sokuellamosen aurka Zumaiarrak, baina gaur, Juanan apenas ikusi dugun. Bai, oso gutxi ikusi dugu, ez. Iruditzen zait biharren zatea hondik eta gutxiago, ez. Zergatik taldeak ere ez duelako baloirik izan, eta baloirik ezpalin badauka jokalari batzuek ez dira agertzen, ez. Hortxe Tarsik atera du, baloia area barura, zelai erdia indartzeko zelairatu da
buruan babesa duela, lehengoa min hartu zuen, da horregatik 20. minutuan kendu, Peru Nolaskoen zelairatu zen gaur aurkian hasi du norgehiagoka, eta dagoeneko berdegunean da. Arestian aipatu dizuegun Tarsizio Aguado Mirtxanten jaioa, 21 urte ditu. Area barruan, Villa Libre, ondo itxidio bidea Ibai Salvadorrek. Baina baloiarekin jarraituko du Kuko Zigandaren taldeak. Berriro ere, Andoni Lópezek aterako du albotik. Orain luze jokatuko du. Lehen egin dute jokaldi berdina. Bai. Hene alboko sakea berdina, Guztitarekin jokatzen dute, berak ate aurrean ipintzen du, lehen atesainak hartu du. Baina lotuta dauka, Duzungu diok Atletiken jokoa lotuta dauka, pizkat baloi geldia arrensai. Orain bat bikoaren egina izan dute Villa Librek eta Guruzetak. Ander Aldaik eraman du baloia. Jokaldia luzatu. Arma animazen ganazikoan baloia. Azkenean Unai Bilbao eraman du. Hortxe da Bilbao Atletikeko kapitaina. Unai Nuñezi eman dio baloia. Zabalean Agirre Zabala. Zinean. Aurrera egin, baloia galdu du. Eneko Iriondoren aurrean. Partia polita egiten ari da Eneko Iriondo. Zamudioko ezker atzelaria. Biharrako zatia hobeto neurria hobeto hartu diola Zamudiok, Gauzako hobeto egiten ari da. Zailtasuna handia dauzka Zamudiok baloia jokatu atzetik ateratzeko. Behartzen du pixka luzeago jokatzea eta luze jokatze horretan utz gehiago egiten dira. Eta Zamudiorentzako errazagoa da joko hori gelditzea. Nik usten dut ondo lotuta daukala. Gero ikusiko dugu, lehenengo 20 minutua pasatzen diranean, 25 minutua pasatzen diranean, ja normalean Zamudio pixka bera egingo du fizikoki baita ere, eta orduan baloia hartzen dene Atletikek pixka bat bizitasun puntu bat ematen bali medio bere joko horri, orduan arazo gehiago izango du, baina momentu honetan zailtasun handia dauzka Atletikek. Hortxe da, zelairatu berria den Tarsi. Nafarrak aurrera, zuzen jokatu du. Hori gelditzea erresa da. Bai, Asier Iriondok ez du inolako eragozpenik izan, jokaldia moztu eta taldekideari baloia eman da Iker egin hori. Euskarriak ez du asmatu jokaldiari jarraipena ematen. Unai Bilbao, zabalean Andoni López. Iskin egin dio Ander Aldairi, ederki, baloia aurrera. Abantaila osoa Salvadorrek zuen Ibaik. Sekulako aukera eskaini dio Asier Villalibreri, baina lehen zatiaren azken jokaldian gertatu bezala errematean kale egin du nabarmen gainera. Bai, hor nik usten dut pentsatzen zuela atezaina horrela zuta zegoela, eta igual indar gutxirekin gainetik botatzen da gaizki jodu baloia, Eta aukera oso onak gelditu zaio. Utz egin duelako atzelariak, azkenean ez da jokaldi luze bat izan, eta barbaizik, eta azkenean luze jokatze horretan. Eta Bilbao Atletikek luze jokatzearen autua egin du. Asier Villalibre jokalari bizkorra da bizia, eta zuzen pasea bere ganadoa. Erdiko atzelarien bizkarra harrapatzea du helburu, baina ez da min egiten ari bigarren zati honetan Kuko Zigandaren taldea. Hortxe da Ibai Salvador. Irriz egin du Armanek. Berriro. Bai. Baina baloia bere ala itxi da Zamudioko jokalarien hanketara. De Egino. Asier Irion dokatzera. Ibon Barandiaran. Atezainak, jokoa eskuin aldera zabaldu. Andoni Lópezek eukitu du, Tarsik zelai erditik gora eraman nahi zuen baloia, zehaztasunik ez orain jokoan. Luze atera nahi zuen Zamudiok, baina Bilbao Atletikek berreskuratu du baloia. Eta aurki, etxeko taldeak bigarren aldaketa egingo du. Hortxe Gorka Ruedaren ondoan, entrenatzailearen ondoan, Julen Huidobro. Hau ere, jokalari garrantzitsua joan zen demoraldian. Hemen Zamudion.
Ander Aldai. Erne, area barruan Larrazabal, eta penaltia. Etxeko taldearen aldeko penaltia. Hortxe jokaldi nahasia izan da, baina lurera Benetan nahasia. joan da Gaizka Larrazabal, eta ez du zalantzarik izan epailea. Hortxe, bueltardia eman, Hanka sartzen dio. Jon Agirrezabalak Eta hanka besteak sartu du. bai. hanka sartuta nabaritzen duena, ez du baloia jotzen, eta besteak epaia penaltia pitatzen dio. Penaltia, Inosoa. Zamudioren alde, eta partida berdintzeko aukera paregabea izango du Arman Imazek. Etxeko kapitainak. ATP-an, Unai Simon. Hortxe, 11 metroen lehia. Armanek jo, eta ederki gainditu du. Unai Simon, honan, merezitako gola erdietsi du Txoriarriko taldeak. Bai, merezita, bigarrengo zati on bat egiten ari delako, Atleti lotu egin duelako, ez dio usten zer egiten. Iruditzen alde horretatik ni lehengoan atorrez, konzentrazio asko galdu duela Atletikak, pentsatu ze partidua errezera jongo zela, eta gainera lehengo zati ikusita gero, aukera onak izan ditu, erreztasun handiarekin jokatu du, besteak ez digu minik egin, da hori pentsatu atera dirala, eta dena alderantziz gertatzen ari dela, ez? Indartzu atera delako Zamudio gauzak ondo egiten, bizitasun gehiago emanez, eta alde horretatik merito handia doka Zamudio egiten ari denak, ez? Ikusiko dugu amendik aurrera etorriko dira minutu zailak batez ere Zamudiorentzako, fisikoekin normalean pixka bera egingo duelako, baina orain artekoa azpimarratzekoa da. Aldaketa, Julen Iriarte kendu du Gorka Ruedak, eta arestian aipatu dugun Julen Uidobro, 21 urteko bilbotarra berdegunera, duela bi demoraldi, Getxon Arenasen aritu zen, 19 urterekin, Arenas igo zen demoraldian, joan zen demoraldian berriz hemen, Gazituagan, demoraldi handiaren oinarrietako bat izan zen. Julen Uidobro. Hortxe aurrealdean kokatu da. Oso bestelako jokalaria da, mugikorragoa. Julen Iriartea handia, baina apenas izan duen aukerako baloirik partida osoan, jokalari azkoitiarrak. Zentralak gehiago sufrituko dute baita ere, igual bizitasun gehiago aukalako. Jurgiote erdialdean. Bizi, aurrera, Bilbao Atletikeko golegilea. Azkenean Amore eman du, eta epaileak falta irazi. Ikusiko dugu, Zamudioren golak, Bilbao Atletik pizten ote duen, baina zerbait behar du, bizkortzeko, Kuko Zigandaren taldeak. Piztuko derri hor, piztu behar du. Martin Bengoak aterako du falta. Bigarren zati polita ikusten ari gara. Markagailua berdinduta, eta jokoan Zamudio nagusi bigarren zati honetan. Aregin ustela, ateko sakea Ibon Barandiaranek egingo du. Bigarren zatiko 25 minutu hauetan nagusitasun handiarekin da, gainera ez gol aukera bat izan dutela bakarrik, penaltiko jokaldi hori baizik, eta izan du buruz beste korner batean gola egiteko aukera, gero baloi honak izan dituzte area barruan, iruditzen eta horretatik nagusi dela, ez Atleti izan da nagusi lehenkoan, eta utzeta bat irabazten bukatu eta izan ditu aukera gehiago, baina bigarreko zatikoan dijoazten minutu hauetan Zamudio da nagusi. Ezkerretik, jokaldia sakondu nahi du Zigandaren taldeak, Erne Txartela, Ander Aldai. Erasoko eskuinegaleko jokalariak ikusi du. Baloia azkar hartu nahi du Martin Bengoak, falta Unai Bilbaok aterako du. Duela 20 urte izan zen bigarren B mailan Zamudio, Bilbao Athletic ere maila horretan zen, eta bi partidak talde zurigorriak irabazi zituen orduko hartan,
Hemen Zamudion huts eta 3, 2 eta 1 Lezaman. Aldaratzea Mikel Garmendiak. Unai Núñez. Bilbao. Jokoaren norabidea aldatu, baina berandu konturatu da Jon Agirrezabala. Aukera galdu dute Zigandaren mutilek. Ez du presarik Zamudiok. Joanan euskal talden artean, Barakaldo ere indartsu hasi zen, joan zen asteburuan, Toledo 3 eta huts mendean hartuta, ematen du David Mobiliaren taldea aurten ere indartsu arituko dela. Hori ematen du, ez? Hasiera ona izan duelako, eta gainera aurreko denboraldian pixka bat izan zen hasiera bat, ez? Proiektu baten hasiera bat, eta gero jarraipen bat emate baldin badio. Normalean etorri dira jokalari berri batzuekin, alde egiten beste batzue, baina berriakin beste puntu bat hartuko du taldeak, eta alde horretatik iruditzen zait kontatu beharko da berarekin playoffetarako, ez? Ikusiko dugu gero ze gertatzen den, ez? Eta, bueno, hemen talde asko indartzu dira, beste bat taldeak lehengan Sestao ikusi genuen, da Sestago ja zalantzak gehiago sortu ziguen, ez? Eska bat aldaketa asko daude, jokalari gazteak etorri dira, eta beste proiektu bat egiten nahi dira, ez? Eta alde horretatik kontu handiakin, Arraiore ikusi genuen, Arraiore hori antzekoa da, ez? Playoffetan zeit iruditzen horrea iritsiko denin talde hori, normalean Barakaldo horre hongo da, Atletik normalean ere horre hon beharko luke, ikusi behar da gero Castilla eta hauek ikusi gogoa badukagu, Real Unión bera ere bai, gaur partida polita ez da Ondalen. Real Unión Castilla nor baino nor gehiago, joan zen larun batean, Sanse irabazten utzi genuen, huts eta 2 gero, eta azkenean Amore eman zuten Txuri Urdinek 3 eta 2, Castilla luzapenean nagusi. Eta aldaketa Lander Olaetxeak endudukuko Zigandak, bere ordez berdegunera Gorka Iturraspe, zera erdiko beste jokalaria. Zerbait asmatu behar dauka, Zerbait asmatu behar dauka. Bai. Tarsirekin batera, zera erdiari indarra sendotasuna ematea da Zigandaren naia. Armanimazek aterako du falta. Erne, aukera, hortxe Zabantza, Bilbao Atletikeko atzelarien artean, Ibon Barandiaranek aurrera, Agirrezabalak ukitu du, Eneko Iriondo, kanpora, Zurigorriek aterako dute albotik. Aldaketak esanguratsuak dira, zelai erdia indartu nahi du, hortxe bigarren aukeran, ezin min egin Ibai Salvadorrek, baina jokaldi arriskutsua izan da beste behin. Eneko Iriondok arrastotik atera du. Degino, aurrera Eneko Iriondok, Deginok ere ukitu, Larrazabal, penaltia berari egin diote. Ea baloian nork jaisten duen, Asier Iriondoka azkenean, Ibai Salvador, gaizki Unai Bilbao, Uidobro. Uidobro sartu denetik handegre gorago egin du, punta erdi lanak, iaia aurrelari lanak egiten ari da. Eskalator askatasun gehiago mandio batez ere indartzuago. A ber nola goldatzen dian. Neurketa interesgarri hemen Gazituagan. Bana markagailuan. Zamudio hobeto jokoan bigarren zati honetan eta ikusiko dugu Zigandak egindako aldaketek eragina ote duten. Deginok eraman nahi du baloia azkenean. Gorka Guruzetak bereskuratu du Bilbao Atletikentzat. Jurgi Oteo du eskuinean. Atzera Iturraspe, honek jokaldian loratu nahi izan du. Baloia atzealdearen gainetik pasata, baina antzua izan da. Erne, ez du gutxigatik baloia Armanimaz golegileak eraman. Horre, bera bazekien horri bizteko aukera zegoela atzelariak etzekin zer egin. Pasatzen ari zen baloia eta gero kontrolean ies egin dio, ez? Kontrolean izan balua hor arazo handia sortuko zen. Garbi dagoena da, ja pixka partioa puskatzen ari dela, ez? Zelai herria ja, bere lan batez ere defensako lan hori ja ez dute egiten, ez?
eta askatasun gehiago daukate zelai herrian jokatzeko. Eta hortik aurrera, lehen gurutzetak izan duen baloi hori, usten dut paseak bi hiru aldiz izan dituela, aukera onak paseak egiteko Jokos kanporik itzeolako. Iurgiren inguru horretara, baina ez da ausartu, pentsatuz Jokos kanpo zegoela, eta azkenean ezer ezan gelditu da jokaldia, baina hori jokaldi benetan arriskutsua zen. Iturraspe, Tarsi duatzean, ez du pase egiteko aukerarik ikusi, aurrera jotzea erabaki du Gorka Iturraspek, Baldikoaren agindu Jurgirekin, Erne, ez du Barandiaran atezaina, Bengoa, Tarsi, eskuinean, Agirre Zabala, falta egin diote, Bilbao Atletikeko eskuin atzelariari, aukera izango du Kuko Zigandaren taldeak. Azken ordu laurdena jokoan Gazituagan, bana da markagailua. Normalean, Ametikan aurre Atletik nagusitu beharko luke, ez? Batez ere fizikoki indartua egongo delako. Ja, Zamudio nabarituko du, ritmoa, nabarituko du beroa ere bai, eta ni uste logikoa izango litzakela hori, ez? Gero asmatzen duen edo, hori beste gauza bat izango da, baina normalean oin Atletikentzako geldituko litzake partidua. Aurki zelairatuko du Gorka Ruedak, Andoitz Galdos, talde honetako kapitaina. Falta atera du Bilbao Atletikek, erremate alegina behartua Asier Villalibrek, saiak erantzua izan da, eta hortxe aldaketa. Iker Degino kenduko du Gorka Ruedak, eta Andoitz Galdos Arabarra berdegunera. Lau denboraldi egin ditu hemen Gazituagan. Hortxe txalo artean. Erdialdean kokatuko da Andoitz Galdos. Huidobroren ondoan. Martin Bengoak buruz ukitu du. Atzetik, indartzu sartu da Ibai Salvador. Falta egin diote erdiko atzelariari. Azkar atera du eta jokoa eten da. Berriro ere, hasi beharko du jokaldia etxeko taldeak. Ibai Salvador ukituko du. Eskuine galdera bidali nahi zuen baloia, Mikel Garmendia ez da iritsi, baina baloiarekin jarraituko dute Txorierrikoek. Ibai, zelai erditik ezin aurrera egin Bilbao Atletik, Andoni López eta Arman Imaz. Luzke jokatzea behartu du, buruz goitik baloia Gorka Iturraspek eraman du, oso seguru, orain Asier Iriondo, Agirre Zabalak ukitu, kontrol dotorea Andoitz Galdosek. Hortxe jokaldi ona burutu nahi du etxeko taldeak, ondo zabaldu du pasea Andoitzek, baina baloia kanpotarrek, kasunetan Bilbao Atletikek berreskuratu. Unai Bilbao. Atzean, zelai erditik bera, laguntzera Martin Bengoa jetxi da, Erne baloia pasatzen ditzi du Gorka Guruzetak, ez du eraman Villalibrek, Jurgi, Keinu Abarrura, Villalibre, aukera, Jaurti, baloia zutoinera langara hobeto esan, Ibon Barandiaran ekukitu eta gero Bilbao Atletiken aukerarik onena bigarren zati honetan. Nahi horre ematen zuen ez zela zer ateratzen jokaldi horretatikan, baina Jaurtik eta hon bat, atesainak edik eta hondia egin du, ez? Hor, gaina oso metro leku txikian atera du, hor kontrola egiten du, eta begira, hortikan, ja, segidan Jaurtik eta ateratzen du. Abagune ona izan du Zigandaren taldeak. Zamudiok orain erasoan erantzun nahi. Ja, justuago. Bai. Andoitz Galdos. Porpoz baloia Armanek ukitu du. Eta baloik jabetza galdu dute
Gorka Ruedaren mutilek. Beste aldaketa Bilbao Atletiken. Jurri Oteo golegileak enduko du Zigandak. Txartela du. Eta Inigo Kordoba. Beste aurrelaria berdegunera. Honek ere esperientzia bigarren mailan. Hortxe Jurri Oteoren gola. Lehen zatian gertatu da. Inigo Kordobak lehen baloia aukitu, Iturraspe, erdilariak urrunetik jaurti, eta teko sakia izango da Zamudioren alde. Jokaldi horietan nabaritzen da bizitasun gehiago gala, indar gehiago txispa gehiago gala Atletikek, ez? Azkeneko minututa iristen egiera. Aldaketek auspotu dute, bai, Zurigorrian jokoa. Eta besteak pixka jetxi egin dira logikoa den bezala. Ezin dute Atletikek daukan ritmo horri eutxi, beste ritmoa daukalako, ez? Eta hori logikoa da eta normala da. Gorka Guruzetari egindako falta irazi du epaileak. Guruzeta leku aldatzen da, ezkerregaletik eskubira pasatzen da. Kordoba dago orain hemen, Bai. ezkerrean. Asier Villalibrek erreferentzia izaten jarraituko du, eta haren bizkarrean Gorka Iturraspe. Bigarren zati honetan, Tarsi da Euskari nagusia. Martin Bengoak atera du falta. Kordoba, irten berria den jokalaria. Baloia atzera Unai Bilbaok, Tarsi gukitu. Abantaila Mikel Garmendiak. Baloia etxeko taldeak berreskuratu du Zamudio. Aquí. Zelai erdian Leia. Kordoba. Atera du Andoni Lopezek. Villalibre, Bengoa. Guruzeta, betik erdiraketa. Ibai Salvadorrek luze jokatu, baina hor bakarrik Degre. Bigarren zatian aldaketekin aurrera egin duen jokalaria. Orain jokoan nagusi talde zurigorria Bilbao Athletic. Azten ari da bigarren zati honetan Kuko Zigandaren taldea. Tarsi, Villalibre, Aseri ondo katera orain Itolarrian Zamudio. Ez da hain eroso ateratzen erasoan Gorka Ruedaren taldea. Eraso ezker aldetik Inigo Kordoba. Atzean Andoni Lopezen laguntza du area barruan Gorka Iturraspe. Baloiari utzi dio. Baloia kanpora. Sufritzea tokatzen da. Ibai Salvadorrek bidali du. Zamudiorentzako sufritzea. Partida luze egingo zaio Bai. Txorierriko taldeari. Bigarren zati ona egin du Gorka Ruedaren taldeak. Berdintzeko gola Armanek erdietzi. Eta pixkanaka azten ari da esan bezala Bilbao Athletic. Garaipena nahi dute Kuko Zigandaren mutilek. Eraso eskuinaldean Jon Agirre Zabala. Buruz-buruko jokaldi egin nahi du, erdiraketa egiten alegin du eta azkenean baloia kornerrera Arman Imazek bidali du. Uste momentuetan Atletikek horrek jende garaia da goitik ondoi joaztenak, ondo ipinitako baloia oso arriskutsu galditzen da, indartzu dagoelako taldea jokaldi hauetan eta horre lan hona egin behar du Zamudiok, ez? Bilbao Athleticen hirugarren kornerra eta burukada ona izan da. Baloia kornerrera Ibon Barandiaranek bidali du. Asier Villalibreren ahalegina. Hortxe Gernikarraren burukada. Beste kornerra launa atera dituzte bi taldeek. Aldaratzea Huidobrok. Atzean atezainari babesa ematen Tarsi geratu da Euskarria. Mikel Garmendiak buruz ukitu du. Kordoba. Atzean sartuta orain Zamudio, atzean sartu du Bilbao Athleticek Txorierriko taldea. Eraso eskuinaldean. Falta dirazi du epaileak orain, Bilbao Athletic lanean. Bigarren gola nahi du Zigandaren taldeak. Faltak eta kornerrak izango dira, ez? Normalean, ja azkeneko momentuta iritsita, baloi asko sartzen dara barruan. Bengoak atera du Erne, aukerako baloia, eta hortxe, bigarren aleginean ez du barkatu Asier Villalibrek, Unai Bilbaok izan du
gola egiteko aukera, aldaratzea motz geratu zaio Ibon Barandiarani, eta hortxe ez du barkatu Asier Villalibrek, Bilbao Atletiken aukera doa Gernikarra, partidaren ondarrean hautsi du norgehiagoka Kuko Zigandaren taldeak. Baloi geldian min egiten ari zen, iruditzen zait talde horretatik garbi erakutsi duela horre Atletikek badaukala, gaitasunan min egiteko aukera, errematean ondo dabiltza, eta nik uste alde horretatik erakutsi duela. Joko aldetik ez du gainditu Zamudio, baina bai indarrean, eta egon da horre bigarren zatia hasi eta ordu erdi bat Zamudio oso ona egin du, berdin du partidua eta gauzak ondo egiten ari zen, baina gero poliki nekea etorri denean, eta aldaketak egin dituen Atletikek beste indar bat atera du, eta beste indar horrek eman dio aukera hor inguruan, falta asko, korner asko, eta azkenean horiek arrisku asko sartzen dute eta lortu dute bigarrengo gol hori. Falta eta txartela Julen Uidobrok ikusi du. Asier Villalibreren aurreneko gola, aurtengo demoraldian. Jurgi Oteo bezalaxe. Entrenatzaile ere bai, aterako zio. Gorka Ruedari. Bigarren zati ona egiten ari da Zamudio, baina ustu egin dira etxekoak, eta azkenean partida utzi du Bilbao Athleticek. Eta erasoan jarraituko du talde zurigorriak. Beste falta bat, Martin Bengoak aterako du. Area barruan, beste aukera, jokoz kanpo. Atzetik indartsu sartu da, Unai Núñez, erdiko atzelaria. Ziztu bizian, bere lekua hartu du. Ez du amore emango Zamudiok, haituta egunagatik. Berdintzeko golaren bila Txorierriko taldea. Agire Zabala, Eneko Iriondok aurrera. Garrazabal ekukitu. Bengoak aldaratzea, hortzelan Mikel Garmendia, eskuin atzelaria, Kordoba gainditu. Indartsu sartu da Andoitz Gardoz, atzetik. Honek auspoa du, duela gutxi atera baita. Eta hortxe, nekearen ondorioak. Neurketa ez da oraindik amaitu gazituagan. Azken minutua eta luzapena. Jokatzeke Zamudion bat eta bi Bilbao Athletic nagusi. Andoni Lopezek albotik atera du. Julen Uidobrok eraman. Eneko Iriondo zuzen jokatu bezkeratzelariak. Aldai, horpoz jokatu nahi izan du Mikel Garmendiarekin. Kontrason aterako da Bilbao Athletic. Kordoba, Villalibre. Espazio zabalean oso arriskutsua da, Gernikarra, Erne, atzera ardiraketa eta gola. Kordobak egin du bat eta hirukoa, orain bai. Lekuzkanpo harrapatu du Asier Villalibrek. Zamudioren atzealdea eta hortxe oso jokalari arriskutsua da. Bigarrena egin du, hirugarrena Inigo Kordobari eman. Asier Villalibre, Bilbao Athleticen protagonista partidaren ondarrean. Azkenean Lekeos kanpo harrapatzen du taldea, ez? Kontraso bat iaia arean inguruan, areatik metro batzuetara aldaik jokatzea nahi du eta ondo gainditu. Bai, gero hor irudietan ikusi dugu Kordoba eta aldaik joazte korrika. Kordobak gainet ondotik pasatzerakoan ez dakit ikutzen duen, eta gero bera gola egiten duena, Eta epailaren zego baloia jarraitzen ari delako eta bere bizkarrean da jokaldia. Eta hori ikustea, baina ematen zuen hor aldeiri falta inote dio, baina bueno. Alde horretatik garbi ikusten da, azkeneko minutu hauetan, indartzuago dagoela Athletic, osoago bukatzen ari dela partidua eta Zamudiok arazo gehiago daukala partidua bukatzeko, ez? Nik uste merito handia daukala egin duena
Zamudio, zergatik partidua bere alde ipintzeko aukera izan du eta irutzet hori merito handia dela. Oso trebe beste behin Villa Libre, partida maiera dotorea egiten ari da, Bilbao Atletikeko aurrelaria. Erdiraketa, beste aldean Guruz eta azaldu da, alboko sakea, Eneko Iriondok egingo du. Esango nuke, bigarren zatian ikusi dugunaren arabera, zigor handiegia dela, Zamudiorentzat, Juana. Bai, emaitza bai. Nik uste Atletikek bere momentua jakin izan dituela ondo jokatzen. Lehenengo satia ondo egonda, nagusi izan da partiduan, markabian aurretik hartzea lortu, gero izan ditu bi aukera argiak partidua erabakita usteko. Eta gero biharrengo satia hasiera nik uste Zamudioren asko sobea izan dela. Hor pasa dira goio eta oso minutu onak Zamudiorenak, gero etorri da pixka bat partidua berriro ere berdindu denean ematen zuen ez batera eta ez bestera, baina logikak agintzen duen bezala bukaera Atletiken hauea da, indartsuago dagoelako, eta Zamudio garaso gehiago dauka, nekea etorri zaielako, eta hori logika baten barruan sartzen da, eta nik usten dute markagailuak erakusten duena batez ere, Atleti indartsuago egongo dela, eta indartsuago bukatu dela partidua. Hazi eginda azken minutuetan Kuko Zigandaren taldea, eta hortxea utzi du partida talde zuri-gorriak. Larrazabalek bularrez kontrola egin, ondoan du Mikel Garmendia. Aurretik Ander Aldai, barrutik berriz, Larrazabal ondo zabaldu jokoa Mikel Garmendia, ondoko marra ingurura heldu da, baloia kanpora eta albotik aterako dute Gorka Ruedaren mutilek, azkar, Ander Aldai, keinu dotorea, teknika honeko jokalaria da Gasteiztarra, bidean Martin Bengo aurkitu du eta kornerra izango da Txoriarrikoen alde. Eta arazoak hor bikietan Jon Agirre Zabalak, Bilbao Atletikeko eskuin atzelariak. Bigarren B mailako bigarren jardunaldian gara, hauxe jardunaldiko aurreneko partida. Arman Imazek atera du, jokaldia atzera luzatu naiz Zamudio, berriro ere erdiraketa orain bigarren zutoinera, Erne! Irriste egin du atezainak eta Uidobroren burukada gutxigatik kanpora atera da. Eta aukera honekin amaitu da Gazituagako aurreneko partida demoraldi honetan. Banan partida interesgarri ikusi dugu. Bilbao Athletic nagusi aurreneko 45 minutuetan. Gola egin du Jurgi Oteok. Bigarren zatian sinistuta zelairatu da etxeko taldea. Berdintzeko gola penaltiz egin du Arman Imazek. Eta azken 5 minutura arte ez du neurketa utzi, aldaketekin batera hazi da Bilbao Athletic joanan, eta hortxe egin du aldea, Kuko Zigandaren taldea. Bai, aldea jokoan egonda momentu batzuetan, baina gero fisikoan egonda aldea handia. Eta irutzi zaita alde horretatikan benetan bakausak batek Athletic batez ere konzentrazioa galdu duenean pixka bate galdu eginda bere jokoan da hor Zamudio ondo egonda eta gaina berdintzea lortu du, aukerak izan ditu baita ere zerbait gehiago egiteko, baina logika baten barruan sartzen da partidua, zergatik minutuak aurreik joasten bezala Athletic nagusitzen hasten da, bai jokoarekin, bai baloia jabetzarekin da baita garrantzituena fisikoan, ez? Lehenago iristen hasten da baloietara, baloi horiek hobeto jokatzen hasten da, eta nik uste alde horretatik eman min egin diola, baina min egin dio baloi geldian azkenean. Ez da izan jokaldi batetik etorrean gola baizik, eta baloi geldian izan ditu hori 3-4 korner segidan gero falta bat, eta horre falta bikoa egin da gero, nik uste etor ja nekatuta eta gelditu indirela Zamudiokoak eta 90 minutuan etorri da. Albazeten lehen jardunaldian ondo lehiatu zuen 3 eta huts galduarren Zamudiok, baina ikusi du partidan zehar hainbat minututan nagusi izanagatik kalitateak egiten duela aldea edozein unetan, edozein jokalditan, naiz eta aurkaria hainbat momentutan hobea ez izan edo okerragoa izan,
horrek ere frustrazioa sortu behar du, Joanan? Bai, klaro, baina badakizuelako talde bat aurrean daukazunean zuk aleginduta gauzak ondo egin eta gainera ondo egon eta hortikan aurreare zerbait gehiago behar dezula, ez? Egun hona auki behar dezula eta besteak egun txarra. Zergatik beraiek aukerak sortzen dituzte, jokoagatikan eta baina baita ere gero arlo fisikoagatikan. Segundutxoa lehen hau iristen dira leku guztietara eta horrek sekulako abantaila ematen dizu baloia jokatzeko orduan, ez? Eta gero bukaeran ondik eta gehiago. Eta irutzei alde horretatik diferentzia hori nabarmen gelditu dela, ez? Hor ikusten da goleko jokaldi horretan baloi erdiratu dute, nik uste utz egin dutela urruntzerako baloian eta hori besteak segundutxo hori lehen hau iristen dira eta azkenean partioa irabazi egiten dute, ez? Baina, bueno, Zamudiok ere meritua doka, ez? Partioan egon da 90 minutu arte, nik uste gauzak ondo egin dituztela, alegindu direla partioa aurrera ateratzen, baina benetan aurkaria saia zaukat. Asier Villar Librek bere mailaren berri eman du azken minutuetan, gola egin, hortxe Ibai Salvador iskin egin da pase eman dio Inigo Kordobari, azken minutuetan zelairatu den aurrelariak biribildu du Bilbao Atletiken garaipena, zurigorriek ondo hasi dute denboraldia, bigarren mailatik jetxita, lehen partida etxean, Basaurin 3 eta huts garaitu zuten, azpiratu zuten Sokuellamos eta bigarren porrota, Zamudiok, baina erakutsi du ondo lehiatzen ari dela Gorka Ruedaren taldea, bidea luzea da oraindik eta datorren astean Barakaldon 2 neurketa. Aurreneko ligan, ondoren astebarruan kopan, hauxe izan da guztia, Gazituaga futbol zelaitik, partida amaieran, Zamudiok 1, Bilbao Atletikek 3, arratsaldeon, eskerrik asko Joanan. Bai, beste bat arte. Ondo izan.